Esan, Goku, zergatik egin nahi duzu orainzaren bainoare indartsuagoa? Indarraren lehiaketak begiak ireki dizkit, ezin naiteke geratu orain daukadan mailan. Gehiago nahi dut. Horrexek izan behar du. Ez dakit norden, baina borroka indarri ikaragarria dauka. Aurrera, Broly! Ezin liteke izan. Borrukatzean ikasi egiten du! Ikaia, azin darra harri garria, baina zer! Gu pentsatu baino zailagoa izango da! Bai, irrikan nago! Indartsuagoa egiten ari da!